Jaso Irujok, osongi gainera, baina arroegi. Ez duen uste nik neuk. Hain arrozi joani, baina bai, gora. Horrere begiratu du Xalak. Luze atera. Eta Irujok ez dio behar bezala erantzun sake horri. 9 eta 12, urrengoan aurreratuko da. Nik uste baiet, ez atzean geratu da horrere. Ireki, desokakoan, ederki gurutzatu Xalak, ibili egin behar Irujok. Beharra, pelotaka da. Bai, horixe, hor saietxetik. Xalaren ezkerkada ere grazia handikoa. Eutsi Irujok, arro, barruan. Atzera Xalak. Irujoren bolea. Txokora, Xalak harrapatu eta txokoan, Irujo, atzera. Ifek ezker horma jodu, naita, baina kanpora joan zaio. Kanto garrantzitsua zen. Aurrera egin du Xalak, larri eraman du. Atzera Irujo, gurutzatuz gainera. Eta Xalak ezin. 14 eta 9. Atera du Irujok, sake ikaragarria. Bai. Oso gaiztua eta eraman, Eta Xalak eraman, alere. Deja da, baina tanto. Sake beldurgarria izan da. Oso luze, indarra hundian. 10etik bebet. Australiatik, Belgikatik, Estatu Batuetatik, Kalifornia aldean eta badira hainbat eta hainbat. Idaho ere bai, Mexikon ere bai, Argentinan ere bai. Munduko edozein bazterretako pilotazale hoi agur terdi. Gasteizko Geta pilotalekutik. Eutsa egin duen orain Juan Martínez de Irujok. Xalak sakeari erantzun dio, baina aukerako pilota zuen. Tanto bikaina. Irujok aurrera egin du eta eraman. Xala atzera. Irujo ezkerra irez, indarrean. Bolea Xalak. Atzera Juanek. Bolea Xalak, luze, erki. Errekurso ikaragarriak dituzte bi mutil hauek. Beste bolea bat, hau txikitzera. Eraman Irujok, ezker sotamanoa. Baztertutako pilota, eraman Irujok. Xala, atze tantoa jokatzen ari diren. Hori ere gurutzatu, jaso Irujok. Ez du arrotu. Atze tantoa jokatzen diren. Eta gora joan zaio azkenean Xalari. Biltzea, pasatzea, ezkerpa eta bilatzea, arrotzea junde pelota. Eta azkarra eta ze mogutxin zenba pelotaga joituen, 16 pilotaka da jo dituzte 34 segundoan. Ez gainea, eman intziok, Eta hor ezkerra idezea manduna bat izan dek, ia ezkerpa eta jantxitakoa. Atera du Juanek, sake gurutzatua, eraman Xalak, baina arroegi. Seinale ona, materialari aipamenik ez egitea, normalean. Gora, haue. Hori ere arroegi, gora joan zaio, sakez. Txendek, eta hoen dikasi godi gainea. Bai, hau orain eraginkorragoa da, opari gutxiago egiten du, sekula baino zailagoa da orain Irujori irabaztea. Bai, eta hoen Xala, eta orain Xala. Atera du Juanek, sake gurutzatua. Xalak erantzun ongi. Ezkerkada bikaina. Irujo, apur bat ireki nahi izan du hain urrundik ere. Bolea ikaragarria. Erki. Eutsi Xalak. Bertara, boste terdira. Hor aurrera egin du eskuin sotamanoa gora. Aurrea gain duren. 20 eta 10, gero eta zulo handiagoa. 10, Irujo sake ateratzera doa. Begiratu du, luze atera du, Xala atzean geratuko zela ikusi duenean. Eraman Ifek, Irujo. Ongi gurutzatuz, ongi Xala. Arro, 6 terdira. Ez du hainbeste gozatu Irujok. Xala irez. Tantoa menpean hartua du berriz ere Iberoarrak.
Bolea zeutsi Xalak, Irujo baztertu gintzaio, baina ongi atera du. Eta erki atzeratu. Txokoan egina izan duen dejada horretan, presaka xamar. Eskuan kati. Aurrera egin du Juanek, baina neurririk txarrenean gurutzatu dio Xala. Ez bosna dituzte eginak. Eramateko sakea zen hori, ez da hain luzea ere izan, ezker Orman ongi irten zaio. Garren txapelaren ametxetan etorri dira. Oso zai jarri zaie, baina oraindik ez da amaitu. Aurrekoaren antzekoa zen sake hori ongir. Erantzun dio Irujok, baina Xalaren erasoko bolea hori kanpora joan da. Zabalera naita jo du. Atera dauka Iberoarrak. Atzean geratu da Xala. Sake gurutzatua, Eramanifek. Juan. Atzera egurrean. Ongi Xala. Ezkerra ire bikaina, Seira. Irujo. Gaizki jotakoa. Xala atzeraka etorri eta eskuinez arro ongi eutsi dio. Ezker Sotamanoa. Gantxo oso ongi markatua, Irujo geraman. Eta behartu egin du gainera, Hor gozatu gabe, ia nekea antzematen dek. Tanto gorra doa. Txokora. Iberoarrak deja da. Lehenbizikoan eta tanto. Lehenbizikoan iritsi da. Irujo txapa gainean jarri du gainera. 22-13. 2010 urtean buruz-buruko txapeldun. Eta laugarrena du Juan Martínez de Irujo. Haze pelotata iritxian, nire uste iritsiko zanik. Enun ez uste, hor Xalak behartuta iritsita dejada oso nahindik, eta Irujo pelotortan tanto zalako, baina iritsi eta iristea eta txapain dejartzen nahiko hauen, baina oso zain euen, oso zain izanez. Eta txapeldun berrie, laugarren txapela Irujontzat. Juan Martínez de Irujo, eugiren gana joan da. Honi eskerrak emanez. Zorionak.